Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eranak entzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz, hoi jainko, bihotz garbia maite duzu, eta erruduna errugabe egiten. Zuzendu zure ganan fededunen bihotza, eta berotu espirituaren sutan, fedean sendu iraun dezagun, eta ekintzetan garo. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jeremias profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, madarikatua bere itxaropen gizona duena, bere indarra haragian bilatzen eta bihotza jaunagandik urrutiratzen duena. Astalarra basamortuan bezala izango da, ona etortzen bazaio ere ez du ikusiko, basamortu kiskaldian itxatxia dago, inor bizi ez den lur gazian. Bere inkatua jaunagan uste duen gizona, bere itxaropen jauna duena. Ur ertzetan landatutako zuaitza bezala da, ur bizien ondoan botako du bere zuztarra. Ez du beroaren bidurrik, haren ostoak beti ezerik, lehor urtean ez dio ajolarik, ez dio utziko fruitu emateari. Ez da ezer giza bihotza baino maltzurragorik, eta gaixoagorik nork ezagutu. Nik, jaun honek, miatzen ditut bihotzak, eta aztertzen barrenak, bakoitzari bere jokabideari gerara, eta bere egiten ondorioari dagokionez emateko. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Doatsu jaunagan itxaropen duen gizona. Doatsu jaunagan itxaropen. Bai doatsu gaiztoen asmoari jarraitzen ez diena, hobendunen bidean ez da bilena. Doatsu jaunagan itxaropen duen gizona. Ostera jaunaren legean atsegin duena, gauta egun haren legea hausnartzen duena. Doatsu jaunagan jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesus honela mintzatu zitzaien farisearrei. Bazen gizon aberats bat, purpura eta lilu finez hazten zena, eta egunero bazkari ederrak egiten zituena. Lazaro izeneko eskale bat aberatsaren etxe atarian izanda egoten zen, zauriz josia. Aberatsaren maitik isurtzen zenaz, asena izaten zuen, baina ez zion inor ematen. Zakurrak berak etortzen zitzaizkion, eta zauriak milikatzen zizkioten. Hontan hil zen eskalea, eta ingeruek Abrahamen altzora eraman zuten. Hil zen aberatsa ere, eta ehortzi zuten. Hilen lekuan, oinazetan zegoelarik, begiak jaso, eta urrutian Abraham ikusi zuen, eta honen altzoan Lazaro. Eta deadarka honela esan zuen. Aita Abraham, erruki zakizkit, eta agindu ezaiozu Lazarori, bere behatz muturra uretan busti, eta freska dezaidala mingaina, oinaze gorritan bainago sugar honetan. Abrahamek esan zion, seme, oroi zaitez, zuk zure bizitzan ondasunak hartu zenituela, Lazaro berriz zori gaitzak. Horregatik, orain hau pozetan dago, eta zu oinazetan. Gainera, gure eta zuen artean leize handia dago, eta nahita ere ezin joan da inor hemendik zuen gana. Ez da hortik gure gana ere, ezin etorri da inor. Aberatsak orduan, arren aita, bidal ezazu Lazaro nire aitaren etxera, 5 anaia baditut eta haiei hemengo berri ematera.
berak ere oinaze leku ontara etorrez daitezen. Eta Abrahamek badituzten Moises eta profetak entzun dezaietela, baina aberatsak berriro ez aita Abraham, baizik hildakoren bat joango balitzaie damutuko lirake. Abrahamek erantzun, Moisesi eta profetei entzuten ez badiete, ez dute sinistuko, ez da hildako bat piztuta ere. Jaunak esana. Jesusen parabolak entzuten ditugunean, kontutan eduki behar dugu beti importanteena parabolaren helburua dela. Jesusek zer adierazi nahi digun ulertzea, gero parabola osoa interpretatu ahal izateko. Eta beti, eta ez bakarrik parabolatan, baizik eta liburu santuak irakurtzen ditugu guztitan, eduki behar dugu testu ingurua baita ere kontutan, eta osotasunaren koherentzia. Esateko modu ezingo giluke interpretazio bat egin, pasarte batena beste kontrakoa izango denik, beti koherentzian ulertu behar dugu. Batzutan interpretatzea ez baita erresa izaten. Eta lehenengo gauza kontutan eduki behar duguna, Jesusek ze helburu zuen, ze ikasbide eman zigun parabola hau kontatu da. Batzutan berak esaten du, gero bestetan guk nolabait ere asmatu behar daukagu, beti bere esanetan bezala gaineko parabola guztiekin eta Jesusek erakutsitako gauza guztiekin modu koherentean ulertuz. Eta gaurko parabola honetan, gero baita ere, detaile txikiak, ez dira importantenak, eta ez daukaztu behar, helburua eta ikasbidea horiek direla importantenak, baina Jesusen erakutsietan eta bere paraboletan baita ere detaile txikienek ere badute bere esan nahia, badute bere garrantzia, eta horietatik ere ikasbideak atera dezakegu. Gaurko honetan, batez ere gauz bat ulertzen eman nahi dugula Jesusek esango nuke. Eta da, ze importantea den mundu hontan gauden bitartean bihotz zabalak izatea. Konpasiboak, errukioak, norbait sufritzen gertu ikusten dugunean, ez oztasunez, gogortasunez erantzutea, edo ez ikusiarena egitea, edo ikusi ez da dio bezala aurrera segitzea. Baizik eta ze beharrezkoa dugun guk daukagunetik premia dutenekin konpartitzea. Norbait sufritzen ikusten dugunean laguntzen saiatzea. Hoi da, nik esango dute gaurkoan Jesusek erakutsi nahi diguna. Eta horretarako halako parabola kontatzen dugu. Alde batetik, oso polita da, berak egiten duen deskripzioa, aberatsarena esaten dugu, purpura eta lilu finez jazten zena. Hau da, arropa garestiak garaietan halako aberastasuna eta adierazten zuten arropakin. Eta Jesusek ulertzen eman ezigun gauza horietan gizonura etzela batea isurra asko gastatzen zuela eta egunero bazkari edarrak egiten zituela. Hau da, berarentzako nahiko gastu egiten zuela eta etxe atarian bazuen pobre bat, dana eskale bat, zauriz betetakoa. Eta ez zion eman nahi izaten, ez da apur txikienak ere, baitu gerotzen ziren apurrak ere, ez zizkion ematen bere gogorkeri horretan. Esaten dugu, Jesusek zakurrak berak etortzen ziren, zauriak milikatzera. Hau da, abereek ere, pertsona horrek baino konpasio gehiago zutela erakusten dugu Jesusek. Nola baitere modu hortan gu ispilu horren jartzeko eta sekulan erorrez gaitezen horretan. Jesusek ez du, bere jarraitzaileak olakoak izaterik nahi, inondik ere, gogorrak, hotzak, besteetaz preokupatzen ez direnak, baizik eta justo kontrakoa. Eta gero, eta honekin bukatuko dut, Jesusek ere ulertzen eman dugu, ez degula gure helburua mundu honetan. Ez gaudela bakarra mundu honetako bizitza materialerako. Ez degula ahaztu behar betiereko bizitza.
Hoixe da Jesusek erakutsi nahi diguna, ulertzera eman nahi diguna, ez ikaratzeko. Zeritzateke koherente izango, hori beste testuekin bere egukia, maitasuna, beti presagoela markatzeko jagoikoa nola maite ditu, horiekin pentsatuko baino Jesusen burua dela gu ikaratzea oso okerreko gogineke, baina bai nahi duela erantzukizunez jokatzen saiatzea. Ohartzea ez degula gure ikuspuntua bakar-bakarra mundu honetan jarri behar. Azken finean, Jesusek bere irakatsietan ematen dizkigu oso kontseju baliosuak gure bizitza honetarako, baino ahaztu gabe gure perspektiba beti erekoa. Da, gauz bat, kristau beti gogoan izan behar duguna. Ez mundu hontaz ahaztuta bezala ibiltzeko, baizik eta justo kontrakorako. Hau da, gehiago okupatzeko eta hobeto eta justiziaz eta maitasunez eta bizitzen saiatzeko. Egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu bereziki, orain Frantzisko gure ikasletuak irakera egin behar duen bidaiaren alde. Eman ditzala fruitu onak, bakea, justizia, elkar bizitza, errespetua, fedea, horiek denak indartu daitezela Iraken. Eskar ezaiogu Jaunari. Eta gure Iraken alde ere eskatuko dugu. Gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu Juan Lasarte, Miguel Nieve eta Inesi Etxezarreta. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin ezaten eskar ezaiogu Jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten bizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Opari honen bidez Jaunak santu egizu garizunako gure ekimenaldia. Agerian egiten dugun penitentziak bihotz garitzea ekar dezaigun Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jaun zuekin ora bihotzak eskerrak jagoeko gure Jaunari. Egokila bai eta zuzen beti zuri eskerrak ematea Jaunak aita guztiz santu jangoikoan guztirun bekileko horri, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Zure federenak, harimak garbiturik, zuri esker pozez doaz urtero, Pasko misterioetara. Gehiago otoitzu ginez,
giza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz bildur gabe esan ezagun. Gure eta zerurka izanak, salbatu izango zuten izena, etormenik zure errendua, egin betik zuen ere zerua zera horrean ere, imaia duzu, egunotako ondia, barkatu gure zorrak, guk ere zure zorrak barkatzen ezkero, eta ez dutendatu eman, baina atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, imai duzu bakea gure egunetan, zure errukia eskarpekatik garri bizi daitezen eta estuakietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zainkautela. Jesu Kristo gure jauna zure salba apostol duen bakean zuen ere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emai duzu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emai duzu bakea ekan. Kangoikoaren bildotxa, ez duten zer duzu belu komentatua, Ona hemen kangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatuak entzen duena, zorion txuak jaunaren eranikuak. Ona ez naiz inoz etxean sartzeko, baina sartzatzen bat eta sartzen naiz. Che